Blender erabiliko dugu objektuak 3 dimentsiotan digitalki diseinatzeko. Gure kasuan, bihurkin arrunta diseinatuko dugu. Hasteko, bihurkinaren irudia ekarriko dugu eszenara, eredu gisa jarduteko. Irudia ekarri ondoren, testure klikatuko dugu ongi ikusteko, eta bireketari ekingo diogu. R biratzeko, isa ardatzean eta 90 gradu. Ardatzen gezietatik tiraka irudia kutxaren atzera eramango dugu, eta S tekla sakatuz handituko dugu. Aurreko bistan arituko gara, ortogonalki lan egiteko, eta jarraian kuboa ezabatuko dugu isa sakatuz. Eszenara esfera bat ekarriko dugu, bihurkinaren, kirtenaren hasiera izan dadin. Sare moduan arituko gara eszenan, puntuak hobeto ikustearren. Zoom eginez hurbildu gaitezke. Edit mode moduan esferaren erdia hautatu eta ezabatuko dugu. Orain, esfera erdiaren ertzeko puntuak hautatuko ditugu eta E tekla sakatuz testure modua hautatuko dugu eredua jarraitzeko. Irudia ikusi ondoren, esfera erdia eskalatuko dugu zehatzago izatearren. Prozedura errepikatuko dugu behin eta berriro, isa ardatzean bihurkina osatu arte. E teklarekin luzatu, isa ardatzean eta xaguaren ezkerreko botoiari klikatu. Jarraian, S sakatuko dugu eskala neurtzeko. Kirtena amaitzerakoan, E tekla sakatu ondoren, 0 balioa aukeratuko dugu. Eta horrela, jarraian datorren zilindroa azken planoaren erdigunetik abiatuko da.
E tekla, 0 tekla, intro tekla, S tekla, neurtu eta forma luzatzeko E tekla, isa eta bar. Puntako diseinua faltako litzaiguke. Amaierako zilindroa ixteko S eskalaren aginduari 0 balioa ezarriko diogu. Nahi izanez gero, orain arte sortutako puntu, zuzen eta planoak eralda daitezke. Une oro, beharren edo diseinuaren arabera. Hainbat punta mota dagoenez, bat aukeratuko dugu hemen egiteko, eta bihurkinaren punta arrunta izango da. Hori lortzeko, erabiliko dugu booleana eragiketa. Kubo bat ekarriko dugu eszenara, eta kuboak kenketa egingo dio bihurkinaren zatiari. Horretarako, kuboa biratuko dugu, I ardatzean, 15 gradu kasu honetan, eta kokatuko dugu puntari kuboak bere zatia zilindroari kentzeko. Bi aldetan egiteko bikoiztuko dugu kuboa, eta aurrekoari -15 eman diogu orain duen kokapenerako, eta bikoiztutako kuboari 30 gradu emango dizkiogu simetrikoak izan daitezen. Behin kokatutakoan bi kuboak kenketa egiteko, booleana eragiketa egingo dugu. Hau eraldatzaile bada, zerrendetatik aukeratu behar dugu, eta diferentzia hautatu ondoren, kubo bat eta ondoren kubo bia aukeratuko ditugu kenketa egiteko. Kenketa egin ondoren, osatuko ditugu puntuen arteko planoak hutsune betetzeko. Hautatuko ditugu puntu bikoteak eta F teklarekin zuzenak lortuko ditugu. Eta zuzenekin planoak lortuko ditugu F tekla sakatu ondoren. Zuzenak aukeratu eta F tekla. Zuzenak hautatuko ditugu bikoteka eta F teklarekin planoak osatuko ditugu eta bihurkinaren punta guztia beteko dugu. Behin hori egindakoan, aurreko bi planoak hautatuko ditugu eta E tekla sakatuz bere forma biderkatuko dugu. S teklarekin zabaldu edo estutu dezakegu nahi dugun plano multzo edo puntu multzoa,